Zorionez, puntu bi atara dugu. Bi puntu atara dugu, partidu oso zaila batean, zoritxarrez, minututan, Zara lesionatu da, hortik aurrera, pizkate, gauzak zaila ipini dira, gero bai Zagaren espulsioarekin bai jolastu dugu 10 minutu gitxi hau, momentu horretan bere euren ensaioa heldu da bai. Lehenengo ensaioa dinot, bakekien partida zaila izango zala. Gaur ez dabe jolastu ez Barbi, Uri, Nerea eta Maria, 3 laurden guztia iaia berria zen, eta orduan zaila izango zen partida eta holan izan da. Eta gainera beraiek egundoko defentsa egin dute, Bai, eurak lehenko gunean ikusi neban INEFen kontrako partidua, eta hori oso ondo defendatu zuten, eta gu bagikigun hori, holan izango zala. Eurak 0 puntokin zeuden, utxa, eta derrigorrez atara behar zuten zehozer, ez jaizteko. Bai, eurak ondo jolastu dabe, gu baino intensitate gehiakin, eta 2 puntu atara dabe. Lehen zatia ona, Getxo taldearen txat, eta bigarrenean, hori, azkenean denetarik joan behar izan duzue garaipenaren bila, baina azkenean pizka bat hori, bigarren zatian beraiek oso goraztutu zuen, eta zailtasunak Getxo taldearen txat. Bai, holanda, bigarren aldean gainera eurak eukin dabe aizea, favorez, eta ondo erabili dabe, orduan, ia jolastu dugu bigarren aldi guztia, gure zelaian. Oso zaila da, holan puntuak sartzea. Zorionez, sartu gara, nik uste dut, 2 aldiz euren 22an, eta batean egin dugu golpe hori, 3 tanto sartu dugu hor, enpatatzeko, eta 2 puntu atara dugu, zorionez.